Joan den urte hasieran apostu ikusgarri baten protagonista izan ziren Patxi Irazoki eta Sebastian Antxordoki igantziarrak. Lesakako beriotikan abiatu eta iantziko piedadera arte karrera egin zuten, Patxik lasterka eta Sebastianek bizikletaz. Azken honek zelaian ateratako abantaila deusean utzi zuen Patxik piedadera igotzen eta irabazle sartu zen korrikalaria kaskoan. Apostu kontuekin segitzen dute igantzin eta larun bat honetan maiatzaren 17an arratsaldeko 7tatik antzinera bertze bat izanen dute. Oraingoan ere Patxi Irazoki eta Sebastian Antxordoki izanen dira protagonista alde batetik eta bertze aldetik antolatzaileek erranduten bezala 5 kaskagor. Gazteluko Iñaki Bereau, Argatxeberriko Aitor Almandoz, Antxontxeberriko Josu Telletxea, Iñaki Portu eta Mendibilko Carlos Sein. Lehia zertan den? Igantziko frontoitik abiatu eta Apituko kaskoko etxe txikia nork lehenago ukitu. Patxi Irazoki bakarka ditu beharko da, naiz eta garrantzitsuenak diren azken 25 metrotan AR-ko Sebastian Antxordokiren ezinbertzeko laguntza izanen duen. Bertze 5 protagonistek erreloboka eginen dute lasterketa. Ikusgarria izanen da dudarik gabe. Irteera beraz, larunbat arratsaldeko 7an igantzeko plazatik.